Kaixo Udalekin intranetaren erabiltzaile hori. Bideo honen helburua, intraneta nola erabili adieraztea da. Zure erabiltzaile izena eta pasahitza sartu ondoren, horri nagusira iritsiko zea. Horri nagusi honetan, besteak beste, Udalekin intranetaren atal nagusien izenak eta zuzeneko estekak dituzu. Ezbaika bloga, jarduerak edo ekimen guztien kronikak jasotzen dituen atala, zaintza edo komunikabide desberdinetatikan bildutako albisteen topagunea, agenda, hitzorduak eta bukatzeko dokumentuak, artxibo guztien bilgunea, hain zuzen. Horri nagusi honetan, ezbaika atalean agertutako azken 4 edo 5 albisteak ikusiko dituzu eta zuzenean albiste horiek irakurtzeko aukera izango duzu. Aldi berean, zaintza teknologikoa edo zaintzan jasotako albiste desberdinak ere ikusiko dituzu. Zerrenda luze batean jasota. Eskubiko zutabean aldiz, alde batetik Facebookerako sarrera honek aukera ematen dizu zuzenean Facebooken sartzeko. Facebook orrialdean sartzeko, baina gero zure pasahitza izena eta pasahitza erabili beharko dituzu Udalekin hormara, Udalekin profilera sartu ahal izateko. Leiho honen azpian, eskuartean ditugun gaiak jarri ohi ditugu. Momentu honetan, ordenantzak eta hizkuntza irizpideak, Udaletan. Gai horren inguruan egindako erreportaiari zuzenean lotura eskaintzen zaizue hemen. Beruntza, jaitsita, prestakuntzaren inguruko azken informazioak, ondoren ikerketa lanaren azken informazioak, berago gomendioak, Udalekin intranetean bildu edo jasotako artikulu, artxibo, erreportaje, elkarrizketa interesgarrien lotura zuzenak, gehiago jaitsita agendaren laburpen bat, hitzorduen laburpen bat, eta bukatzeko etiketak. Badakizue etiketatu egiten ditugula sartzen ditugun albisteak gaiaren arabera, eta horrela, adibidez, erabilera hitzarekin sartutako artikulu eta artxibo guztiak agertuko zaizkizue bertan klikatu ezkero. Orrialde nagusi honekin bukatzeko, goian bilatu tresna aurkeztu nahi dizuegu, bilatu tresna honekin behar dezuen hitza jaso, idatzi, eta hitz horren inguruan intranetean bildutako material guztia agertuko zaizue zerrendatuta. Beraz, aurkitu ezin duzuenean zerbait, sartu lauki zuzen honetan behar duzuen hitz hori, eta kasu honetan praktika komunitatea sartu dugu, praktika komunitatearen inguruan sartutako artxibo eta mezu albiste guztiak agertzen zaizkigu. Besterik ez, eskerrik asko zure arretagatik eta ondorengo bideoetan atal bakoitzaren inguruko informazioa emango dizuegu.